Diska berriak intzatoz, ez da? Bai, danakin. Ze topatuko dugu bertan? Topauko dugu abentura bat, nahiko, mendi batera igoera bat eta jeitxiera bat. Eta, konta iguzu, ibilbide hori, mendira hilo eta jetxi, tontorreaino juntzea, oze? Tontorreaino junaiz. Tontorreaino. Tontorrien zer dauen ikusi, pixkat hausnartu, aldapagora osu, eta gero bajatu. Nietzako izen da nahiko, terapeutiko edizko ebera, pixkat ezagunekin hasi nintzenetik, junjatazen ez, traumatxuek edo trastornatxuek egiten. Bizitza asko aldatu zitzaizun. Bai, eta konturatu barik, eta hasieran ezain beste, baina gero konturatu nintzenerako, gauza asko neukezen rebizatzeko. Ados. Eta orduan, hoxe da. Eta, ibilbide hortan, gora bide hortan, zer hausnartu zenun, zer gauza etortzen zitzaizkizun? Nietzako zailena izen da kudeatzi amorrue. Amorrua, Bai. Amorru desente zeneukan barruan? Bai, desente neuken. Bai, Esan daiteke zerrena zan amorru hori edo bertan utziko dugu. Ez, nik uste bazala pixkat famak eta ikusgarri izete horrek kanpotik zenbat jente dagoen igual berbetan, zure autokontzeptu ez dakizule oso ondo zuk eraikitzezun edo kanpokoek eraikitzen da bien, galtze osule pixkat fokoa, anonimatosuna galtze osule. Orduan, gauza guzti horietan pixkat amorrue ze astoratzen zaitue, ez? Inguruek eta zure honetik ateatzea izu eta ez zaude zurian zentratuta igual, ez da? Bai, orduan pixkat amorru hori da nazelan kudeatu beste inori beminik emon barik, ez? Eta bakarrik joan izan zea bilbide hortan mendira edo laguntza behar izan dezu? Laguntza behar izan behar mendira. Eta honekin aro berri bat asiziala esaten duzu. Hau txiki izan duzu edo zelan esan duzu? Bai, bi txikiin eta bestia utzi horrela xeseak geho manjatu inbiar dugu. Bat hemen txeutzi nagazuan akartokin? Eta bestiak bai txikiin. Bueno, eta aro berri bat asidala zuretzako esatezu bai, ez da? Entzun dut elkarrizketetan. Niretzako importanti esan pixkat eikie, jartzie gauza danak berriro zerora. Trauma edo gauza txiki horrek danak ixe markada bat daroiet izeten ezagun, ez, esango gu. Edo bizitza diferente baten. Eta pixkat nahi naben, dana jarri berriro zerora, beste markada bat bota alizeteko fresko. Ze heldunaz oso nekatute disko hau egitera. 2008 baz nintzen disko hau egiten. Bai, Eta neuen oso nekatute. Hiru urte orduan diska honekin, Eta ze esatezu orduan, iritsi zinean, eta ze ikuste zenun, zergatik inbertzen aldaketa oain modu berri bat hasi edo, zergatikan? Hain ondo, beste batak pentsatzen du hain ondo dijoala, hain ondo zoazela, ez da? Zergatik aldatu? Ez que neuen orokorrien oso triste. Bai, Eta niretzako esan sentimentu oso oiko bat. Eta neuen triste, ez neban oso ondo ulertzen segaitik neuen hain triste, hain nekatute ez neuken gauzak egeko gogo gehiagirik, kontzertuek jotzi bekostau jatan, ez naben nahi prensara etorri, zare sozialak janekezak ziren, jazan gauza gehiagi emon izen banik moduen, astune. Eta neuen pixka eta zarrezen nahi nebazen gauzak niretzako gorde. Eta zinintzen terapiara juten, dokumental bat grago gendun bebai, eta pixkat dokumentala behizen zan prologoa niretzako disko honena. Eta gero hasi nintzen, gauza horredanak pixkat ataratzen da ordenatzen. Nik bihar neban, aurten 30 urtengo ditu. Eta nik nahi naben izen, izaro 3.0. Eta egon, ondo. Zen nahi naben, egon, ondo. Eta hori da gainea, lehen da biziko bihar deuna, ondo sentitzeko, eta zu esatezuna jarraitzeko kontzertu errak ematen, jarraitzeko jende atenditzen, eta gehien bat, zu posik bizitzen, ez da? Posik bizitzen hori da. Eta zelan bizitza berri bat zan niretzako, aro berri bat zan niretzako, bai nahi naben, aro berri bat bai, baina zorion txu. Orduan, zero hortan datza? Zerotik hasi zelako? Zerotik hasi zelako. Eta nola izan da voltatzia zero hortara? Hombre, badauke bere alde pixkat erdi arrisku bat dekona edo, hori, zero alda izan niretzako zen, misteri hori, ez da dela zeozeren hasiera edo ez. Edo alda izan existentziarik eza. Orduan niretzako pasan pixkat, aukera autu hori hartuta ezan aber, hemendik eraikitzeko kapasa garen, ez? Eta bai izenaz eraikitzeko kapasa, eta eskerrak niretzako inda, jentik izaten da hori, 360ko buelta bat emoten badozu, ez tozule aldaketarik egiten, ze berriro leku berdinen zauzela. Baina ez dut uste egixe danik, zezu buelta oso emote oso, eta gauza asko ikuste dituzu bidean. Gauza asko ikuste dituzu bidean, da bueltatzen zara lehengo puntura beste perspektiba batekin. Da niretzako hori da zero nahi nabena egin.